dauda milagro txiki bat bezala. Milagro txiki bat, milagro handi bat. 5. urtia da, Saturranen egondako ume eta emakume presoei omenaldia jarraian egiten diegula. Botere arrazakeri, indarta homofobia, gaizkiak anikilatu, nahi izan zuen ongia. Hori oroitzeko batzuk daukate azal lodia, baina herri hau izango da fasismoaren hilobia. Hortarako ezagutu behar dugu historia, ganoraz eraikitzeko geroaren teoria. Herri bat azken finean baita bere memoria. Herri bat azken finean baita bere memoria. Elgoibarko Jeroniman semia ustegabean etorri zaigu Luziano, Saturranen egondako umea. Beste ume bat gehiago, 80 urte pasata. Mari Campos etorri da. Mari Campos ekarri egin zuten bere aman besoetan. Loetxesetik ekarri zuten. Mariri ere ongi etorri. Eta Saturraranera ekarri egin zuten bere amaren sabelean Mertxe Gallardo. Zorionak, eskerrik asko, danok ona etortzeko osasuna daukazuelako orain. Orain ikusten dugu gerra Palestinan eta gerraren ondorioak zein diren ere bai. Kartzela hau ez da ahaztu behar, gerra baten ondorioa izan zela. Eta zaitu egin behar dugula berriro horrelakorik gerta ez dadin. Guztiak dira gure omenaldiaren lekuko eta jasotzaile. Eta ez ditugu ahaztu behar inoiz, hemen 167 pertsona hil egin zirela. 116 emakume eta 61 ume. Gure bihotzetan eta oroimenean jarri dezatela. Eta guzti honetatik arrasto txiki bat gelditu baldin bazaizue, joan kontatzen hor zehar, eta kontatu bestei ere. Eta jakin dezatela, hau Saturraran atseden lekua dela, baina Saturraran zigor lekua, eta historia triste askoren lekua ere izan zela.